Gipuzkoako Foru Aldundiko Diputatuen Kontseilua Eibarren bildu zen otsailaren 11an, legegintzaldi honetan egiten ari diren saio ibiltarien esparruan. Lurraldeko udalerrien beharrak eta proiektuak ezagutzea eta lankidetza estutzen jarraitzea da ekimen honen helburua. Foru diputatuek, Eider Mendoza diputatu nagusiarekin batera, Armeria Eskolan egin zuten bilera. Horrela, lurralde osoarekin lotutako zenbait neurri eta erabaki onartzeaz gain, hurbiletik ezagutu ahal izan zuten Gipuzkoan eta Euskadin erreferentea den lanbide heziketako ikastetxe ibartarraren lana, funtseskoa prestakuntzan eta enpresa sektoreak aldaketetara egokitzeko duen gaitasunean. Guretzako Eibarren Armeria Eskola erreferente bat da, lanbide heziketan hain zuzen, eta oso importantia da guretzat, Gobernu Kontseilua ona ekartzia eta horregatik eskerrak eman diputatuari. Armeria Eskola honek dauke historia handia, baina daukana da batipat etorkizun handia eta oparoa. Hau sortzen da bere garaian behar batean oinarritua, lankidetzan oinarritua, akonpainamendu bat emateko, behar horiei erantzuteko eta inpakto bat eukitzeko enpresetan eta bertako biztanleengan. Eta espiritu berarekin jarraitzen du gaur egun. Eta horri gehituko nizkioke beste elementu batzu gaurkoan ezagutu ditugunak eta garrantzia handia ematen diogunak, eta da berrikuntzarena alegia. Ikusita gure komunidadean egon daitezken beharrak eta ezagutu ditugu batzuk, nola behar horiei erantzuteko saiakera egiten dan, aldi berean horrek ere hezkuntza sisteman edo beraien hezkuntza formakuntza lagungarri delako. Kontseilua egin aurretik, Eider Mendoza diputatu nagusiak eta Jon Iraola Ibarko alkateak lan bilera egin zuten hiriaren erronka nagusiak eta martxan dituen proiektuak aztertzeko. Kontseiluaren ondoren, Foru diputatuek, Jon Iraolak lagunduta, Armeria Eskolaren instalazioak bisitatu zituzten Imanol Urreisti zuzendariarekin batera. Gaur egun bertan lantzen ari den proiektu aurreratuetako bat ezagutu ahal izan zuten. Aulki robotizatu autonomoa, garun paralisia eta mugikortasun arazo larriak dituzten adingabeen bizikalitatea hobetzeko. Bizita honekin udalak eta Foru Aldundiak berrikuntzaren eta prestakuntzaren aldeko apostua indartu dute, legegintzaldian zehar garatzen jarraituko den estrategiaren barruan.